Hirurak 10 gutxi. Errepidera egin behar dugu. 5. azkenetan. Van Aert is the one struggling. Pogacar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin. Zargauraino. Nairo Quintana, nuestro nacional, la leyenda. Kaixo guztio eta ongi etorri Tropelaren podcast berri batetara, 2025ko apirilaren 3 gara, 576. podcasta, eta asteburu honetan dakizuen moduan, Flandriako bi lasterketa, bi klasikoak, gizonezko eta emakumezko igande hontan, eta gero, astelehenetik aurrera, Euskal Herriko itzulia, Euskal Errepideetan, dakizuen bezala, 6 egunetako etapa izango dena, eta, Gasteizen abiatu, eta nola ez, itzuliaren etxean ametuko dena, alegia Eibarren, hurrengo larun batean. Eta gaurkoan Eneako du nirekin, kaixo Eneko? Bai, kaixo. Hori ez, bi klasiko horiek, klasiko berea baino, gizonezko eta emakumezkoen bertsio horiek aipatzeko, zer uste baduela nolaiteko grina ez, o ikusmina badagoela jakinda ze parte hartze dugun, eta gero, etxeko lasterketa hori ere beste begirada azkarat eman berko dugu, Eneko? Bai, eta aspaldiko partez, aspaldi podcastik grabatu gabe, eta Oksidauta. Bai. Oksidauta, eta, jarraitu dut egin duraritza, baina, gure aholkoa zerbaitetarako balio dieten entzulei. Seguro baietz. Genioena, igandean, gainera, ordenari dagokionez ez, gizonezkoena abiatuko da lehenik, eta amaitu ere gizonezkoena, nahiz eta luzisagoa izango den hori bezala gizonezkoen ibilbidea, esan dakoa goizeko 10 aldera abiatuko dira, beraz 10 bitartean kilera egiteko epea dugu, eta aldiz emakumezkoena, zerbait peluzeagoa, ez, orduetak eta 10 bitartean izango dugu aukera. Oker espaldiman naiz, Laura eta gutxi espero da gizonezkoena amaitzea, eta emakumezkoena ez da egit 5:30, 6 buelta horretara iriz daiteke. Bitzat, erreferentzia moduan. Eta Eneko, Ronde van Vlaanderen, zenbait esaten dut, astilena abiatuko diren antolatzeik zioten, zaila zela izena gogoratzea eta ikusgarritasun gutxi zuela interneten izen horrek. Han ahoskatuko zuten Van Vlaanderen. Fan. Horrelako. Tour de Flandes jarri berrian, ez da? Nola zioten, zenbaitek. Bai. Ara beti aipatzen duguna, ez da, Eneko, zorionez, itzulia.eus mantentzen dute, itzulia oihartzun handia hartu, nik izango nuke, ez, nazio mailan ere itzulia entzuten dela, itzuezela, nola baiteko arrotasunez esan genezake hori, guk nola bait sustraitu genuen, ez? Bai, azkenean, jardura izan zela. Duela egun gutxi pasazian 20 urte, zuek proiektu hau hasi zenutela, ez da? 20 urte dia Bai. proiektu honekin, eta, egia da horietako mugarri bat izan zela, Euskal Herriko itzuliakin eduki genuen lankidetza hori, eta pixkat orduan finkatu zen, bai itzulia.eus dominioa, sareetan, hashtag bezala itzulia izena indartzea eta hori, eta, lehen brometan zenion, baina egia da, etzela ere orain erreza dirudi edo inork ez du zalantzan jartzen, baina duela hamarkada bat, Ronde van Vlaanderen tranquilasko zeukaten dominio bezala edo izen nagusi bezala Flandrian, baina hemen zenbaitek ez zuten ikusten itzulia.eus domenio bezala izatea, esaten zutelako, hori, kanpotik nola aurkituko zuten, ez da, informazioa, eta azkenean, ez jakintasunaz gain, komplejo asko daude hor, baina zorionez esan dakoa, gaur egun, hor jarraitzen du itzulia.eus, eta nazioartean ja lehen buelta al País Basko inglesez esaten zuten bezala, inglesez edo frantsesez edo italiano zero jarduten diren asko, itzulia deitzen diote, eta ja bere izen propioa du lasterketak, eta nik uste hor pauso handi bat eman duela Euskal Herriko itzuliak, identitate aldetik eta komunikazio ikuspuntutik. Bai, marka, hori da, eta Flandriako itzulia, azkenean derronde da, ezta? Eta giroa da giro, eta vuelta da vuelta, eta
eta itzulia da, itzulia, eta nik uste, egin beharreko pauso bat zela, eta duela markal bat esaten genuena, etzen hain erreza, eta nazioartean gaztelerazko izenagaitik ezagutzen zen lasterketa. Mhm. Eta antolatzaile batzuk, gaztelerazko izenarekin ekin zioten, eta izen horrekin, ezin ez, komplexu horiek aipatzen duan ez, ezin atzean utzi, marka da. Hori da. Bueno, nioena, ez ikasutan ere, eta aurkezpen eguna, ez, aurkezpen ofiziala igandean izango bada ere, itzuliaren aurkezpena, egun berean, eta askotan ikusi izan dugu, ez, zuzendarien bileratan eta igandean izango den horretan, zenbait taldekide o taldeko staff jendea, ez, beste mugikorretan edo ordenagailuan, Flandriako tur hori begira, nolabaiteko ikusmina handia duelako, eta aurtengoan ere eneko, aste honetan ikusitun klasikoen ondoren batiz bat, eta, bueno, guk ere tropelean, hautagai nagusien artean Pogačar, eta Van der Poel ikusita, badagoela ez, nolabaiteko zigorrara puntu bat, edo nolabaiteko bien arteko burukari Pogačar Van der Poel, zoritxarrez nion bezala, atzokoan ez, Bisma taldeak, eta Van Aert aitortu zuenez bere erruz akaso, nagusitasun zenbakiz nagusitasun izanik ere, ez zelako gai izan lasterketa eskuratzeko, ez, garapen hori lortzeko. Sartu horretik ginela nik uste, atzokoa aipatu behar deula, izan zen oso deigarria, eta nik ez du gogoratzen alakoan kasartzerik, ez dakit inoiz ikusioan alakoan kasartzerik, nik ez dut uste akatsa izan zenik, berak onartu zuen, beste erremediorik etzuelako, besteak beste, Jorgensenek bestela ze pentsatuko du, ezta? Baina, zintzoki jokatu zuen Van Aertek, da onartu zuen, berak erabaki zuela, baina nik esaten dut, nor da Van Aert erabakitzeko, zuzendari bat dago, manager bat dago, kotxean dago zuzendari hori ez dagoela 180-200 pulsazioetara erabakiak buruhotzarekin hartzeko, denbora izan zuten, 70 kilometro joan ziren, ez zen izan, planifikatu zezaketen, eta gero eske oinarrizkoa da, hiru baten kontra taldekoak izanik, ezin da horrela jokatu. Ordan, naiz da Van Aertek hori erabaki, hor kotxetik zuzendu egin behar zioten, eta beste erabatetara jokatu behar zuten horregatik niretzat akatsa taldearen izan zen, zuzendari horrena, edo Van Aerten erabaki hori baiezko eman zion zuzendariarena, eta gainera akats handi iruditzen zaize, taldea, azkenean buruan talde izan beharrean eukizuen Van Aert. Eta nolabait saritu nahi zuen Van Aert, ahaztu zen talde bat direla, eta azkenean kaltetu zuen taldea, baina batipat Van Aert, saritu nahi zuena. Zer logikoena izango zen talde bezala jokatuta Van Aertek irabaztea. Eta deno dakigu hori nola egiten den, ez hasiko hemen azaltzen ze esan bezala txirrindularitzaren ABC da egin behar zena atzo. Eta ez zuten egin, eta nik uste azkenean saritu nahi zuten Van Aert, ahaztu ziren pixkat talde kirol badela, eta horrelakoetan gehiago, eta azkenean saritu bera, nik uste kaltetu egin dutela, eta lehen nahiko triste ikusten nuenik animikoki Van Aert, eta nahiko derrotatuta iruditzen zait, irteten zela lasterketa askotan, nik uste kao geratu dela, eta nik, pixkat kinearekin lotuz, ez dakit inork aukeratuko den hautagai nagusietan Van Aert, alboan Pogačar eta Van der Poel izan da, eta biak dauden bezala, ez da. Entzulen bat despistatu baldin bada, duaz Van Blanderen lasterketaz, klasikoaz ari gara hitz egiten, izan ere neko epatzen zuen moduan, laukote bat zen ia lasterketa amaira osoan buruan izan zena, 3 Bismako, tartean Van Aert noski Benot eta Jorgensen, eta irabazizuena Paule izan zen, Education Firsteko txirrindularia. Neko ez zion moduan, ez da, azkenean, sprintean edo Van Aert nagusituko zelakoan, ez den horrela izan, Paule zindartzo, tartean denbora guztian gurpila joan zelako, indar guztiak zituelako, eta, bala sortatu zen, ez? Paule ez dugu merituak enduko, ez? Ez. Oso azkarra izan zela, ze berak, bazeukan hor gurpilera joatea eta relebo asko eman zituen. Laburrak, baina pasatzen zen, eta horrela, ebitatu zuen iskanbila, eztabaidatzea 3 Bismekin, eta nik uste
lortu zuela baita ere Bismakoek pentsatzea, konformatzen Jazta. zela bigarren Bigarren postuarekin. postu batekin. Orduan, egin zezakeen lasai asko, gurpilera jarri eta erreleborik emanez azkenengo 20-40 kilometrotan ere. Baina nik uste azkenean, suposatzen zion desgaste hain txiki izanik, erabaki zuela, bueno, sartuko naiz indar gutxiagorekin edo denbora gutxiago, pasako naiz, roi ona mantenduko dut, orduan, bueno, zentratuko dira besteak tira, ez dira hasiko nirekin eztabaidatzen, eta nik uste benetan besteek pentsatu zutela, konformatzen zela bigarren postuarekin. Tatze konformatu. Bueno, edepatzeko nen Pogačar da Van der Poel, beste bi protagonista izan zirenak Milan-San Remo klasikoan, Leono bagenekien Pogačarek irabazi nahi zuela, ez da lehen aldi irabazi nahi duena monumentu hau, saiatu zen, eta, bueno, baina bestalde, jakina zen, ibilbidea ez zuela hain, o ez duela hain aldeko, eta Van der Poel indartsua agertu zela, eta espero dugu, igande honetan, Van der Poel indartsua izatea, eneko? Niretzat hautagai nagusia da zalantzarik gabe, gainditu bazion Milano San Remo, nik uste, Flandrian ere, favorito nagusia Van der Poel dela. Hori esan da, horrelako lasterketa batean, erorketak, zulatuak, kokapen txarra, gauza asko gertatu daitezke, eta nahiko parean daude orduan akatz txiki batek, nik uste, suposatu dezakela, Pogačarrek aukera bat izatea. Edo, gertatu daiteke baita ere, talde oso ona dauka, Tim Wellens, hau eta beste, eta, momentu batean, alako talde estrategia batekin, geratzea, alpetzin baino indartsuago, edo Bisma bera ere sartzea saltzan, eta alako, lasterketaren dinamikak eramatea, Van der Poel egotea, ahultasun, egoera batean, ez da? Baina normalki badoan ikuste lasterketa hau Van der Poelentzat izango dela, eta azkenean, nik uste hau eta Rube berarentzat egina daudela esan daitekela. Hor historikoa behitu ezkero, neko, ez da urtara ino joan berko genuke, 2008-tik abiatuta, 2008an Van der Poelek irabazi zuen, Banar izan zen bigarren, bi egiriz izan helmugara. 2008 batean Asgrinek irabazi zion Van der Poeli. Sorpresa handia. 20an Van der Poel irabazi zuen, Van Barle modua Pogačar, laugarren izan zela, eta Pogačarren aurretik, salaukote horretan. 2023an aldiz, Pogačar irabazi zuen 16 segunduko errentarekin, Van der Poel bigarren. Iaz, Pogačarrek zuen parte hartu eta Van der Poel irabazi zuen nagustasun handiarekin, minutu eta 2 segundu zizkion mozat hori. Eta aurten, hain garbi Van der Poel izango dela favorito nagusi? Nik bai. Ezautzea ditu geneko. Van der Poelen kontra ez tekitzengo, baina adi esango nuke Pogačar aurten da bilen bezala, egia, Van der Poel ikararri dela baita. Eta horretik biak aizkiz, orantxe. Baina... Eta presio gutxiagorekin, azkenean... Van der Poel o Pogačar? Ni Pogačar zango, presio gutxiagorekin, Van der Poel ja badu monumentu bat. Eta hor presio handienan ikuste Pogačarre jarri diola bere buruari, alde batetik nahi dituelako lehen 5 monumentuak lortu, Flandria badauka, baina ez dugu astu behar, Paris-Roubaix ere badoala, orduan ez dakit, nik uste Van der Poel doala alde horretatik esan ez bezala. Nik Milano San Remo irabazi dut, eta ez dago impresionatua, nik uste Pogačar alde horretatik, ez dut uste ere asko estresatuko denik, ze bere izakera horrelakoa da, ez zait iruditzen, gehiagi estresatuko denik Pogačar, baina niri iruditzen zaidala. Bere alde esan dakoa, talde eduki dezake, Wellens oso ondo ikusten dut, Florian Vermeers adibidez ere oso ondo ikusten dut, eta, joka dezakete beste era batetara. Nils Polit ez daki, zerorketa bat eukizuen, bestela ere oso ondo dago,
nik uste, bueno, adibidez Philipsen ez dut ikusten hain ondo, ez dakit azkenean irtengo den, zalantza gehiago sortzen dizkit aurten Alpecin taldeak. Bueno, Jani Vermeers, beste Vermeers badago, baina ez dakit, nik uste UAek eduki dezakela talde sendoagoa, berdin Bismak, orduan hor, lasterketa igual komplikatu aldiote Van der Poeli, baina buruz buruko batean nik uste gehiago dela. Bueno, horretzuko gara oraindik banartik irazi orden. Hurrengo multzoan, bost hautagai, Jermain, Jorgensen, Kung, Mohoric eta Matt Pedersen. Bi aukeratu gareneko. Jorgensen, garbi, Pedersen akaso? Bai, nik deskartatzen Mohoric aurten ez dabil, Mohoric ez nuke hartuko. Gero Stefan Kuhn eta Girmay maila politian ikusten ditut. Bai, Girmay batez ere, ez? Bai, ze iaz nahiko temporada kaskar egin zuen, da aurten ikusten zaio bastante ondo dagoela, baina nik uste beste bien beti daudela. Orduan, Jorgensen oso ondo dago, eta nik esango nuke Bismako liderra izan beharko lukeela. Ikusita ze pasazen Van Aertekin, nik uste izan daitekeela Bismako liderra, eta Pedersen ikaragarri dabil gainera. Eta bere helburuak aurten nik uste Flandria eta Rube direla, eta alde horretatik nik Pedersen ere hartuko nuke. Ze bestela besteak beste, hor dokumental bat ere egin diote, hor Maxen edo Eurosporten ikusi daitekeen, hor bestela leku txarrean geratuko da, dokumental bat eskaintzen diote, nola ari den prestatzen argidetarako, eta eros badu lasterketa ona egiten, baina, txantxak alde batera utzita, pasaden igandean ere Gante Bebelgenen eman zuen erakustaldia, Van der Poel edo Pogačarrek eta horrelakoek sinatzen dituzten horietakoa, orduan nik uste hartzekoa dela. Eta nola ez dugun gaurko podcasten gehiago luzatu nahieneko, akaso, urrengo multzuan, beste hautagai multzuan izenen batzuk botako ditugu, ez? Bost aukeratu behar ditugu, ez hemen ikusten dugu bestea beste, ez? Oier Lazkan, aurten Rabanken ari den txirrendularia, Paules, ez? Garaipena lortu duena, Bermeis aipatu dugu, Polita aipatu dugu, Erlier, Groves, Delie, ze izena aipatuko duzteneko hemen. Delie nik uste azkenean ez dela irtengo, Ez dakit, horre gurenak eta bakizu. Bai, nik uste Delie aurten ez dabil, da deskartao, nik uste ez dela irtengo. Taiz Benot, nik uste ondo dagoela eta aipatuko nuke, Astanak aurten ikaragarri dabiltza, Davide Valerini bat izan daiteke, eta gero, hor badaude beste batzu, aipatu ditudan UAeko Florian Vermeers, eta, baita ere Antonio Morgado, ez da, zer egin dezake. Arkean Luka Mozzato, gogoan badugu iaz egin zituen lasterketa onak, hor izen asko daude, eta hor, pixkat loteria da, baina oso edo lotoko Sigart, lehengoan eroso ondo ikusi genuela, hor, izen interesgarri asko eta ez dago errez aukeratzea. Esan dugu moduan, gutxura era, gizonezkoena, Laura Lauterdia bitartean amaituko da, ondoren emakumezkoena, gordetik aurrera, moduan, eta hemen multzo, kinela egiterako orduan ere, lau multzo tamatu ditugu, eta hautagai nagusietan, nola atzo irabazle izan zen Elisa Longo, Marian Bosch, esango nuke indarrez, zartzaroak ez, horrenik ere ez diona nolabait nagusitasun hori kentzen, eta Kopeki. Hemen bat aukeratu behar, guztiak Kopekiren alde. Bai, atzo arte nik ere igual Kopeki hartuko nuke, baina atzo Elisa Longo Borginek irabazi zuen, eta nik uste Morales oso ondo iritsiko dela, orduan nik uste bi hoien artean egin beharko dela aukerak. Eta Marian Bosch hor egongo da, baina ez dut ikusten nik garaipenerako. Bai, gogoratu atzoko lasterketan Kopekiren
edo tropel nagusiari, 29 segundoko tartea eta ez zela, Elizalongo. Eta, bueno, talongo duena baita, Milan Sanremorekin lotuaz, aurten ere gogoratu dezagunez, bereskuratu dutela emakumezkoen Milan Sanremo, hortxe azken metotan erasoa jobaz, azken kilometroan erasoa jobazun ere, bukaeran harrapatu egin zutela, ez? Bueno, a ber, atzo irabazi zuen eta iaz ere Elizalongo Borgin izan zen Flandrian garai, orduan, bueno, alde horretatik Arriskatu daiteke akaso, ez? Multzo honetan, Kopek ikusta bat ez dagoela. Nik momentu honetan Elizalongo Kopekiren aurretik ikusten dut, oraintxe sartu naiz eta aizkiarekin lote Kopeki dago, baina nik gaur behintzat Elizalongo Borgini Kopekiren aurretik jarriko nuke, baita ere hori, datorrelako garaipen batetik eta morales gainezka, ezta. Urrego multzoan ditugu, edo Pieters, Reuser, Rueg, eta gero, ez edo leko bitxurunari, Ana Van der Bergen, eta Biebes, hau ere neska azkarra, eta erakusten ari dena, ez, nagustatasuna handia duela, azken hitzordu nagusietan. Biebes egiten ari den denboraldia da ikaragarria, orduan hartu behar da, bai edo bai. Orduan, Lorena Biebes, sigur, eta gero, ez dakit, Kasian Iguadoma, garantia bada. Nik ez dakit egingo den 2., 3. edo 5. Baina egingo du. Eta alde horretatik, nik nahiko argi ikusten dut hemen, bi horiek hartzea Pieters ere oso ondo dabil, eta izan daiteke pizkat beste aukera bat. Nik 3 horien artean pentsatzen dut egon daitekela hor aukerak eta. Marlen Reuser, Movistarren, ez dabil txarto, eta gero, Ana Van der Bergen, bere 3 urteko geldialdia eta gero, bueltatu dela, baina ez dakit, niri zalantza gehiago sortzen dizkit. Horrego multzan izenen bat aipatuko dugu, eneko? Hola gainetik begira, Elis Txabei izan daiteke, adibidez, Marta Cavalli ere arekin dagoela, nik ikusten den nahiko ondo, eta, Lian Lippert, beste Movistar bat ere zergaitik ez, eta Van Roy izan daiteke baita ere, niri gustatzen zait, eta Van Roy zergaitik ez, oker ez banago iaz ere podioan egon zen, izan daiteke. Eta hori igandean izango duguna, eta esan bezala, Euskal Herriko itzulia hasiko da astelehenean, gogoratu aurten ere, Laura Kutxak, babesten diguela Euskal Herriko itzulia tropelan, sariak emanez, beraz, izena ematen duzuenean, hor izango duzu aukera horretarako, astelehenean nion moduan, arratzaldeko orduek eta laurdenean oraingoz bintzat, ez badute urtegi aldatzen, orduan ekingo dute Gasteizen bertan, Gasteizen da Baskonian amaituko den erlojuaren kontrako saio horretan, 16 kilometrako saio horretan, azken urtetan egiten ari den formatoarekin itzulia, alegia erlojuaren kontrako saio hasieran, gero, gizon azkarrentzako aukeratxoak, isaldientzako aukeratxoak, eta nolabait mendiak esan genezake, azken etapa, Beasaingoa eta Markina Ximena amaituko den horretan, eta Ibarkoarekin, nolabait ez, azken garailea erakiko dena, egia da Ibarren bertan amaituko dela, ez dela Arraten amaituko, ez, okerzko limanez? Ordo. Baina eta bat benditzua. Baina trampak ere badaude, nik ez dut ezagutzen, baina Gernikako etapan uste dut hor trampa polita dukatela, eta nik uste azken 3 etapetan asko apurtu daiteke eta aldeak egon daitezke. Ez da, okerrez banago, ez da etaparik amaituko mendatean, baina, itzuli gogorra izango da. Eta, aurtengo honetan, kinela egitea osatzerako honetan, hautagai eta beste hautagai mutzuaz gain, deneko
UAEko gizonen multzotxoa jarri dugu, ze UAE bai izango dela, ez? Nolabait talde bat, bueno, pertsona bat, edo txundori bat baino gehiago izan dizakena, garaipenean elean sartzeko modukoa. Bai, baina, bueno, lehen guk daukagun Telegrameko talde txorretan idatzi dizuet. Maila berean ipintzea Almeida, Del Toro eta Magnulti, nik ez dut ikusten. Nik hemen ikusten dut Almeida, eta gero ikusten ditut beste bia. Orduan, hor polita da hor hiruoien artean aukeratzea, baina nire ez dago koloreri, gero igual datorren astean isildu egin beharko dut. Segurazki bai. A priori, hiru maila oso ezberdineko txegenduari, Almeida da garantia bat, txegenduari bat itzulia hondietan edo horrelakoetan podioa erraz egin dezaken bat, eta Del Toro eta Magnulti dira, egun honetan Almeidaren gainetik egon daitezkenak, baina gero eduki dezakete etapa bat, non 15 minutu galdu ditzakete. Eta hori horrela da. Orduan, ikuspuntu horretatik, nik ez dakit zuzendariak nor jarriko duen UAEko lider. Eta nik non, azkenean olako lasterketan... Baina nik ez nuke zalantzarik eukiko. Hori ez dago, Bismako zuzendariak atzo hartu beharreko erabakia baino zailagoa da. Hori ez dago, hor faktore asko daude, eta ikusi behar da bakoitza ze helburu, ze prestaketa, nora begira dagoen, agian bat dator ona laguntzera gero urrengo batean Romandian edo beste batean lider izateko, eta hor egon daiteke alako barne kriterio batzu, esaten dutena, igual Del Toro hori eman lidergoa, edo Magnultiri hemen gero Almeida izateko beste nonbait, baina beste lan niretzat ez dago kolorerik, orduan talde horretan Almeida dudari gabe. Bueno, gora ezagunez, Magnulti egon zela gare batean lider baita ere, eta Del Tororentzako ere izan daiteke ibilbide oki bat. Nik uste, eta hortan arrazoieneko, klabea izan daitekela ez taldeak zer erakitzen duen, eta ea planifikazio hortan Almeidari zer daokion egokien, ez? Bestalde bai izan daitekela eraberean, Almeida bere lidergoa sendotzen joateko, edo nolabait osatzen joateko, talde buru argi ezela azaltzea. Nizalantza hori, lehen erlojuaren kontrako saioarekin batez ere, lidergoa zein hartzeko gai izan diteken, bornara bera, eraki ezakelako guek, ez da, eta egia da, hirurek izan zekela aukera, ez? Naiz da, ados, Almeida izan diteken a priori, arriskatu nahi ez duenarentzat, aukerarik nik ikusten duen bezala azkenean okerrez banago Del Toro eta Magnulti girora doaz, giroan teorian Ayuso izango da lider, orduan ez dakit aurretik horrek ere moral arazo izan ditzazke, ez da? Ez dakit, kusita Robetxe zein zion, Barcelona. Eta gero Almeidak bere programan dauka turra, orduan UAEk badaki turrean ez dela lider izango, orduan Almeida jakinda turrera doala lanera, itzulian ez badiote ematen lidergoa, apagai bamonos. Orduan, nik uste dut Almeida izango dela, dudari gabe, eta Magnulti eta Del Toro hemen lanera, eta giroan baita ere. Baina hemen seguruago, niretzat Almeida Ayuso baino fidagarriagoa da momentu honetan, itzuli handi batean. Ados. Eta horietan, Euskaldun bat, Pelio Bilbao, ikaragarri da bilena, aurten podium postu amaitu duena, uste, esan genezak ez, konsolidatuako txilundaria dugula, eta, baireinen ere Buitragorekin batera referenten, Buitragorekin gainera izango da, itzulian, printzipioz ala dirudi, Sekuz, Bismako lidera izan daitekena, Lipoviz, orako txilundaria lidera izan daitekena, Rimas ere lidera izan daitekena, Eskelmoz ez dakit nola datorren, Irorikoaren ondoren, baina, lider izango dena, eta Banfield, ez dakitez, Lipovitzekin batera lidergo elkarban datu horretan, edo, akaso zalantzak egina ez, eneko lidergoari dagokionez, Red Bull boran aurki dezakegu,
eta Buitrago eta Pello Bilorekin Bahreimen, ez? Naiz da, bueno, Pello Bilor etxekoa izanik, izan dezake nolabaiteko interes gehiago, ez? Azterketa poli bat egiteko. Bai, baina, bueno, nik uste biek ere erakutsi digutela, bueno, badakitela lidergoa konpartitzen eta ondo moldatzen direla. Orduan, nik, bueno, biak hartuko nituzke, zalantza eduki dezaket Buitragorekin, baita ere, bueno, denbora gehiago pasada, baina, bueno, baita ere erorketa bat izan zuen, eta bueno, ikusi beharko errekuperatu dena ala ez, baina oso ondo hasi zuen denboraldia, eta nik uste errekuperatuta badago maila altuan egon daitekela. Eta gero, Van Gils eta Lipovic artean, nik uste Lipovic fidagarriago izan daitekela. Ez nuke astuko Enric Mas. Enric Mas ondo ikusten ari gara. Orduan, bueno, zergaitik ez Enric Mas. Hor, bai, hemen aizkiarekin ikusten dut eta ados nago. Nik Enric Mas ikusten dut aurrean. Ez du irabaziko, hori ere badakigu, ez da txirrindulari garaia, baina, bueno, puntuak emateko, bai, aurrean egon daiteke, podioan egon daiteke, eta alde horretatik hartuko nuke. Eskelmose, eneko? Ez da egit, nola... Erorketa duela gutxi, baina nik uste nahiko... Ez da etorriko da, azken. Nahiko min hartu zuela, orduan, igual utziko du, bai, lasterketa hau pasada dila eta ondo errekuperatuta beste helburu batzuk izango ditu. Orduan ez dakit, itxaron beharko azken uneraino, igual ez da etortzen. Bueno, ez hor, gazte honena izan daiteke ez, Del Tororekin, uste, okerespanet Del Torore gazten talde izango litzake, Eskelmose ere bai, zanet ikusita zeintzu dauden, eta hor lehiaretan, bueno, sartu datekena. Beste hautagaitan, Red Bull gora berriro ere, Adria, nik uste da urten, irakusten nahi dela maila ikaragarria duela, itzaltzen ari den aldiz betaldekide Blasov, multzonetan dugu, Castrillo, beste nik uste Movistarren ez, oso ondo diren txirrindularia, Txamposin, Gregoa, Gili, ez nik uste gustatzen zaigu txirrindulari bat, ez, lehiakorra delako. Jon Izagirre, bueno, etxean ari da, baina ez, beste rol batekin esango nuke ez, beste paper batekin aspaldian lasterketatan, akaso etaparen batean sartu nahiko duena, ez dakit. Only du hemen talde buru izatekin baita, eta Van Wilder, eta Tulet. Ez dago bat ere erresa. Roger Adrià nik hartuko nuke, Castrillo bai baina ez, ze baita Enric Mas dago, liderra nik uste Enric Mas izanik ez dakit nola ibiliko den. Gero uste dut ez duzela aipatu Romain Gregoire, ikusi genuen, memoria egiten, zeia azten zait. La Txipresan etzen laugarrena izan, hor, Gana, Van der Poel eta Pogačarren atzetik. Ez da broma, esan nahi dut oso ondo dagoela, orduan, nik ez dakit, Adria, Romain Gregoire, Oscar Only, Van Wilder, lau hoiek, Ben Gili, bostoien artean aukeratuko nuke. Eta gero, Astana faktorea, lehen ere ipatu dola, hemen Lander balego esango luke, hartu dela Astana guztiak, zehorten dabitza, Astana xampuzan ikaragarri da dira urte, eta Astana berdin, orduan, ez daki xampuzan izango dena ez, baina aurten, kinera guztietan, pare bat Astana hartu behar dira, bai edo bai. Bada ze talde guztia darik. Eta egotzaileen multzan ere beste Astana du, Arol Tejada, eta Arol Tejada gain, aipatzen azkar, Barguil, Kras, Dunbar, Pagundez, Knox, Guillermo Martán, Felipe Martínez, beste lideretako bat izan daitekena, multzonetan akaso beregi, ez dakit, Javier Romo, Movistarrekoa, Ryan, Soler, hau, printzipioz laguntzera, aipatu ditugu ez, gueko zenbait, eta Van Sevenant. Bueno, nik Dunbar hartuko nuke agian, Edi Dunbar, lider izan daitekelako, alde batetik,
Mhm. Harold Tejada, Astana faktorea gaitik. Eta gero, Javier Romo, ez dugu aspaldi ikusi, hasi zuen oso ondo denboraldia, paraje hauetan ibili zen afizionatu bezala, ezagutzen ditu errepidea, nik uste horrek dezakela motivazio puntu bat ere, eta zergaitik ez, baina, lehen esan dut, Castrillo gaitik ere, Enric Mas da teorian liderra, eta ez dakit bere papera zein izango den, eta, gertatu daiteke, Marc Solerekin bezala, baina nik Romo lehenago hartuko nuke Marc Soler bat baino, edo ez dakit, Mauri Van Sevenan, ze horiek, ez diot ikusten, ez da biltzazken aldian, eta horregaitik, Danbar, Tejada, eta hirugarren esatarren, igual, pixkat arriskatzea da, baina Romo, etaparen baterako egon daiteke, etapa garaipen baterako. Eta bukatzeko ez, beste amutza ez, beste gustatu beharko, azkareta historientan, izan ez dago, ez, etapa garaipen alean zar daitezkenak, izan ere azkarrak ez, baditugu tartean, eta historiak ere, bai. Tartean Euskal Txirrindulariak Alex Aramburu eta Jon Aberasturi, kofi izen, Aberasturi Euskal Telen, Ala Filip ere izango da, printzipioz, Baioli, Batistela, Depreto, Haiter, Quentin Hermans, Hirsi ere hemen izatekoa da, Lafay, Axel Lorenz, gizon azkarra, Inosekoa, Nis, Antoni Perez, Shagma, berpizten erien txirrindulari hori, aipatu izan dugu, beste podcasten batean ere, Schmidt, Velasco eta Single, hau ere, azkarretan sartu ezagun Bismako txirrindularian. Eta Julian Alaphilippe ez dakit aipatu duzun. Gaur bertan esan duela, salto egiten duela edo ez doala Flandriara eta itzulea egingo duela, gaixo egon delako. Orduan, gaixo egon dela izan daiteke, baina zerbait larria edo balu ez litzateko ona etorriko, egutegiko itzuli handienetakoa da, orduan igual pentsatu du nago Flandriarako edo egun bat gehiago eta itzuliara noaz, igual lehenengo bi eguna lasaiago eta hirugarren, laugarren etapen bila. Nik Alaphilippe kontutan izango nuke. Baioli da beste izen bat asko gustatzen zaidana, eta gero, egia esan sorpresaz ikusi dut, Tibon izena, okerrez banago, aurten oraindik ez du lehiatu. Baina iaz errepidean egin zuen denboraldia eta gero, eta okerrez banago bere lehenengo lasterketa irabazi zuen errepidean, naiz da urten ez ikusi, arriskatzea izan daiteke, baina kriston txirrindulari ikuska da, eta zergaitik ez, horregaitik Alex Aramburu ere bai, etxean dago, beti oso ondo ibiltzen da Euskal Herriko itzulian, hoien artean, Alaphilippe, Aramburu, Baioli, Tibonis, hoien artean egingo nuke aukeraketa. Mentxe dutzuko du, eneko, genioena ez, kiralanak egituen errepasatu, ez genuke gehiagik luzatu nahi, eta, beste hiru lasterketa. Utziko dizkidazu bi izen ematen? Zer besteak multzatik? Besteak multza. Venga, bota. Bi oso ondo ibiliko direna da biak euskaldunak. Igor Arrieta eta Jon Barrenetxe. Jendea punta ezala. Igor Arrieta eta Barrenetxea. Gora hasiko dugu eneko hori. Punturi ematen ez baituta. Ze grazia. Nioena, beraz. Labur bilduz. Eta, eskerrak emanez, onaino izizatelako podcasta entzuten da, espero dugu bizak gustura pasa izana, eta errepasoak nolabait ere lagundu izana aukeraketa egiten, eta nolabait kokatzen gure buruak ez, lasterketa handi hauei begira, aldatetik handean, nio bezala, goizeko 10 bitartean dugu epea gizonezkoen kinera prest izateko, eta lasterketa amaiera, Laura Caldera, aipatu ditugu izena handi horiek, ez da, Pogačar, Van der Poel, Panert, akaso beraxeago, baina, lehia espero dugu. Goratu Flandriako turra oso monumentu desgarela guztientzako, eta, ikuskizu polita izango dela. Emakumezkoena, orduatak eta laurden 10 horretan abiatuko dena, ordurako izan berkitu kinela prest, hau aldiz, 5:30 galdean baituko da igandean.
Eta orduan, espero dugu, gutxira bera, ordu horretan, dagoeneko Euskal Herriko itzulian partatuko duten txirrindularien zerrenda ofiziala izatea, beraz ordu jarriko ditugu gutxira bera, berdez partatuko dutenek, eta partatuko duten txirrindularia barkatu, eta nioena, aztenetik aurrera Gasteizen abiatuko den Erlojuaren kontrako saio horrekin, eta laurdenerako prest izan berko ditugu kinelak, eta nola ez, Laboral Kutxak babestako salkapenaren hor dugula, beraz, zuen izena ematerakoan tikori egin mesez Laboral Kutxaren kutsatxoan, eta partatu ahal izango duzu lehiaketa horretan ere, eta bueno, saritxoak izango dielako, beraz, animatu, eskarrak eman nola ez, Laboral Kutxari berriro ere gugan jarretako konfidantza guztiagatik, eta horrekin, esan dakoa, bi klasiko horiek gehi 6 egunetako etapa politu izango dugu, zeneko gero, rube handi izango dugu, ezta? Bai, eta hor badagoela nik uste Milano Sanremon baliman zegoen aurretik alako espektazio ikaragarri bat, aurten Pogačarrek esan duenetik egongo dela, nik uste urteko lasterketa izan daitekeela lehiatu horretik. Gero Milano Sanremo berdintzea ia ezinezkoa da. Baina nik uste aurretik egon daitekeela alako hamarkadetan egonez den Lehia. Lehia, bai. Hortengo Superbola, txernola ditzan, eneko? Bai, nik esango nuke baietz. Zez da bakarrik garaipen andorentzat izan. Arrisku handia da turra helburu duen batentzat Paris-Roubaix bat egitea. Orduan, ez dugu ahaztu behar hor arazo bat edukiez gero denboraldia pikutara doala. Eta nik uste, ez dakit, matxin edo janetik, garaipenean baino, gehiago daudela pentsatzen, ia ez zaila. Pasa ez dagoen eguna, ez? Hori da. Ba, ez dugu ahaztu behar, ez? Estrada Bienkeko lasterketan, irabaz egin zuen azkenean Pogačarrak eroriko izan zuela. Eta, ez da lagoikoa, ez? Pogačar erortzea, ikustea, eta zuen bere akatsa izan zela, baina, ez? Arrisku areta handiagoa Paris-Roubaix. Bai, lasterketa bat dago, erortzeko arriskua dagoela, hori Paris-Roubaix da, eta, nik uste gainera, ez dakit inoiz lehiatu den Paris-Roubaix batean Pogačar. Uste dut ezetz. Eta, hankak badauzka, baina jakin behar da baita ere korritzen, eta ikusiko dut, ni behintzat gogoa daukat ikusteko, eta nik ustea, alde horretatik, lehiatu aurretik urteko lasterketa. Gero ikusiko da nola irteten den, baina a priori da, zuk esan diozun bezala, urtengo txirrindularitzako Superbola. Ez gehituko diogu, beraz ikusmin horri eneko horrengo astean podcast txiki bat ez, grabatu beharko dugu, hainbeste hype duenez, eta gure, horren pizgarri izatea espero dugu. Esan dakoa, eskerrik asko oraino entzuten izan zaratelako, espero dugu gustoko izatea podcast hau ere, eta besterik ez, sorterik gorena guztientzat. Ondo segi? Errepidera egin behar dugu, Van Aert is the one struggling. Pogačar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte, eta gaur etapa eta salkapen